Nik lagunak aukeratuet, ze egia da lagunan papera ez dela hain erresa, egoera zaietan, eta niretzat paper importante bat izan da, ze gaizki hona izanen behaien apoioa gehien bat behar izan, eta behaien apoioa bilatuet, eta pertsona batzuk jakin dute erantzuten, eta beste batzuk ez. Jun ez da jun inor, baina bai urrunduzian esaketain bezala. Eta urruntze hortan, gero bai etorri dia barkamena eskatzen, ze ez jakintasun horrek urruntzea eragin zien. Baina nik guain konstiente naizela badakit etziala urrundu nahi minaiteagatikan. Urrundu zian beldurragatikan, eta behaien erantzuna o babesteko modua izan zen de ezke kontagiatuten diazu, orduan bani joa. Beste batzuk ez zuten ezer esan, eta jo nintzian. Baina eski ez da behin arazoa da gizarte honetan ez talako hitz egiten hitzein behar dan gaiataz. Ze hau baitare importantea da. Eta behiek itzekien zertzan hau eta etzekien nola reakzionatu. Nera bezaroan lagunak dira nolabait puntu garrantzitsuena, ez? Behintzako inguru osasuntsu bat eukitzea eta harreman osasuntsu batzuk eukitzea garrantzitsua da. Bueno, netzako lagunak izan dian ere bizitzar oso garrantzitsuk, bai hasieran ez niturako lagunak aurkitzen, eta guain, dazkaten laguna dialako bizitzan dazkaten gauza garrantzitsuenetarikok. Zegia dazkatela, kuadrilla dauket, eta kuadrilla hortan lagun desiente dauzket, baina bidai hontan nire ondone hondia beti, da hoi beti pilat eskertukoet, zegia da bide hau lagunak initea eta familiko initea de eskertzekoa dela, ze azkenen ni bakarrikan itet bidai hau, baina nire ondon dijoazte, ez nire pasok ematen, ordu netzako hain dia aukeratzezun familia. Ez, erabat netzako dazkaten lagunak beti esaten dere familia diola. Aukeratzezun familia. Eta bereik esaten dutenean lagunekin gezki pasatzen nahi dela, kuadrilla bilatzen ez dutela, benetan garrantzia handien duen arazoetako bada. Berei gehien estresatzen diena eta gehien sufrierazten diena. Orduan, bere biziko garrantzia behar diogu. Ze guk heldu bezala, gu agituratu dugu eta iruditzen zaigu hori tontokeri badala. Baina nera bezaroan da, bereintzat gehien garrantzia ematen dioten kontu.